Ba, bueno, badirudi erraten genuen moduan, hasieran aurre kanpaina hasi dela, kanpaina ofiziala ez, hemen ari ginen lehenago kamaratik kanpo solasean, kanpaina ba, bakarrik maiatzaren 28 horren aurreko bi asteetan egiten alda soilik, baina bueno, badugu guk aukera joateko ezagutzen pixkat. Hemen txe, Nafarroan ze hautagai ditugun, zein diren bai udaletako eta bai Nafarroko ba, gobernuko hauteskundeetarako hautagaiak, eta gaurkoan ba, izanen dugu aukera horietako bat, haizu, ba, lehendakaria izan daitekeena ere ezagutzeko kasunetan, EH Bilduko hautagaia, Laura Aznal, eta ezagutuko dugu, bera norden, eta baita ere, ba, zer den pixkat defenditzen dutena, zein den haien programa eta haien proposamena. Beraz, bueno, lehenik eta behin agurtu, atxaldeon, Laura, eta mil esker gurean egotea. Arratxaldeon, plazera handia benetan hemen egotea. Laura, nahiko genuke, lehenik eta behin, ba, pixketzu gehiago ezagutu, bueno, horre egon zinen, lehen aurreko lege gintzaldian ere bai, ez, parlamentuan lanean, zerrendetan, aurten, ba, zerrenda buru, beraz, lehenik eta behin, Laura Aznal, nor da? Ba, begira, Laura Aznal, Iruñako emakume bat da, 51 urte ditut, Iruñan beti bizi izan naiz Kataluniara joan arte. Ekonomia ikasi nuen UPEN, lehenengo promozioan, oso arronago hori esateaz. Esan bezala, Kataluniara joan nintzen lan egitera, han hor eman nituen 3 urte. Eta gero ona itzuli nintzen, orain Ezkabarten bizi naiz, Arren bizi naiz. Volkswagenen lan egin dut 20 urte baino gehiago, finantzazen arloan, gero logistikan erosketetan, gero kalitatean ere. Eta 2015ean sartu nintzen Ezkabarteko udalean zinegotzi bezala. Euskal Herria Bildutik proposatu zidaten eta Euskal Herria Bilduren proiektuaz sinesten dudalako, ba, ilusioarekin onartu nuen, horrela hasi nintzen pixka bat politikan, eta esan bezala, zuk diozun moduan, hau da nire lehenengo legegintzaldia Nafarroko parlamentuan, ia 4 urte egon naiz hor, oso esperientzia interesgarria, ni benetan oso harro nago Euskal Herria Bildurekin gure proiektua partekatzeaz, eta zerrendaburu izateko, pues, bai, onartu nuen ere ilusio handiarekin, gogoarekin, eta sinetsita nago gauza handiak egingo ditugula, bai. Laura, beti ibilizara politika munduan edo nola baitere bakezka sozialen inguruan, edo izan zen pixket Bilduren aritik hasi zinela hurbiltzen mundu honetara? Mundu sozialetan bai, esan nahi dizut adibidez, nik baditut bi alaba eta beti eskolan ba, gurasoen elkartean, egon naiz, gero auzoan ere, lan egin dut, herrian ere, baina politikan, esan bezala, 2015ean hasi nintzen Euskal Herria Bilduren eskutik, bai. Lehen, politikan ez nengoen hain, esango nuke hain serio sartuta, bai, horrela zen nintzen Ezkabarten. Eta esango dizut, udal batean asko ikasten dela, oso eskola ona dela, eta herritarrengan hain hurbil dagoen instituzio bat dela, ba, oso esperientzia polita ere, udalarena. Kasu honetan, ba, aurten hautagaia, zerrendaburua, hori Laura gure artean nola hartzen da marroi bat bezala edo hartzen da ilusioz? Alde batetik, ardura oso handia da, oso handia. Konpromisoa erraldoia, baina ilusioarekin ere. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk argi utzi duela, gauza garrantzitsuak egin ditzakegula eta proiektuan sinesten dudalako, ba ez zitzaidan asko kostatu jakinda, marroia ez nuke esango, baina oso ardura handia dela eta oso konpromiso izugarria dela. Baina gogoarekin egingo dut eta ilusioarekin egingo dut, bai.
Ozen sartzera ongi baderitzuzu, Laura, ba, mamian, bizket, zuen proposamen politikoan, lehenik eta behin, balorazio bat errepikatu duzue, nola baitere, bueno, gobernu horren parte izateko aukera hori, nola baloratzen duzue, lege gintzaldi hau, zer ikusten duzu, egon dela demagun ba, positibotzat, eta non ikusten duzu ba, utxuneak egon direla. Gobernuaren diskurtsoan beti ikusten ari gara edo ikusi dut, autokonplazentzia gehiegi eta ambizioaren falta. Hori argi eta garbi esan behar dut. Esaten dutenean adibidez, osasungintzaren legegintzaldia izan dela, nik uste dut, errealitatearen oso urrun dagoela diskurtso hori. Gure ekarpenak garrantzitsuak izan direla, bai, balantze orokorra positiboa izan dela, ere. Baina gobernuan ikusi dugu ambizioaren falta. Bai osasungintzan arloan, bai autogobernuaren arloan, bai euskararen politiketan, politika linguistiketan, eta gobernu honetan ikusi dut ere pitzadura handiak egon direla taldeen artean. Eta hori argi geratu da. Esan de genezake etxe bizitzaren legearekin gertatu zen, hezkuntza politikan ere eta politika linguistikan. Ez da izan oso formula eraginkorra gaurko gobernuarena. Guk uste dugu badaudela beste gobernu formulak irekiagok, kooperatibagok, eraginkorragok. Beraz, autokonplazentzia gehiegi eta ambizioaren falta, esango nuke, hasiera batean. Utzi du izatetik, Laura, aldaketaren gobernua? Nola? Utzi du izatetik aldaketaren gobernua, gobernu honek? Gobernu honek aldaketaren inguruan ez du izan ambizio gehiegi. Esaten dizuna, autogobernuan, politika linguistikoan, osasungintzan, arloan, etxe bizitzan, arloan, fiskalitatean, lan handia daukagu aurretik, eta nik uste dut ambizio gehiagorekin nafar herritarrok irabaziko dugula askoz gehiago. Alde batetik, legegintzaldi honetan galdu da aukera bat aldaketan sakontzeko. Eta elkarrekin lan egiteko amankomunean daukagun lehentasunetan. Proposatuko dizut, Laura, orai gai batzuk bizket hartzeko temperatura ikusteko zuen ba, proposamenan nondik joaten diren, lehenik eta behin ikuste dut ba, azken aldian pilpilean dagoen kontu hori, osasun gintzarena, hor ikusi dugu, bueno, orain nahi zuzen ere, uste dut joan den astean sinatu zenituzten akordio batzuk, ez, ba, sindikatuekin, eta, bueno, badirudi hor aldaketa batzuk egon direla, baino, adibidez, Komisiones Obrerasek eta SAEK kritikatu dute ba, hor egin dituzuen akordioak oso eskasak direla eta ez dela apenas ba, hobekuntzarik lortu bai langileen baldintzetan eta bai ba, osasungintzak dituen arazoietan, ez, itxaron zerrendetan eta bar nola ikusten duzu kontu hau? Nik uste dut osasungintzan, Nafarroako osasungintzan badaukagula arazo struktural handi bat. Normalean, erabili dute pandemia aitzakia bezala, baina gobernu honetan aukera galdu eginda neurri eraginkorragoak hartzeko. Gero, akatsa izan zen sindikatu medikoarekin bakarrik negoziatzea. Hartu zuten sindikatu medikoa interlokutor bakar bat bezala, eta horren ondorioz atera dira beste arazo batzuk. Lehenengo arreta dago erabat gaizki zerrendak daude egoera larri batean. Eta akatsa hori egin ondoren pues, atera zen beste batzuk. Nik uste dut adibidez espezialisten eta pertsonalaren soldatak bai izan dela arazoa, haiek galdu zuten duela urte asko erosteko almena handia, hori berreskuratu behar da, plantillaren estabilizazioa
guztiz beharrezkoa dela, baina gure ekarpenak osasungintzan legegintzaldi osoan eta aurrekontuetan egin ditugun akordio guztietan oso garrantzitsuak izan direla esan behar dut. Bai lehenengo arretan, bai kontratatzeko espezialistak, bai azpiegituran, eta aurrera pausoak eman dira, baina nahikoak ez dira izan, eta lehen, urrengo legegintzaldirako badaukagu oso lan garrantzitsua egiteko osasungintzaren arloan. Batez ere, osasungintza zerbitzu publiko bat ulertuta indartzeko. Ezinezkoa da, edo begira, deitzen dugunean medikura, aste bat itxaron behar dugu, edo ebakuntza bat egiteko zenbat hilabete itxaron behar ditugu, hori ezinezkoa da. Eta nik, batzutan ez da bakarrik diruaren kontuaren gatik, da kudeaketaren gatik. Gobernu honek ez du ongi kudeatu osasungintzaren arloan, eta batzutan bakarrik partxeak jarri dituzte. Eta gero, Madriletik etorri diren mezuak, literalki jarraituz, hori dena ez da hobetu osasungintza, eta oso erronka potolo daukagu datorren legegintzaldirako osasungintzan. Batzuentzat, nik entzun dudana hemen, nire ingurutik eta herritar batzuei, nahiko haserre zeuden nola igo zaien soldata, 400 eurokoa, medikuei, badirelik, personak soldata aski bajuak badituztela, ez dakit, hori, konkretuki neurri hori nola baloratzen duzuen, hau da, beharrezkoa zen, medikuen soldata igotzea, haiek nahiko soldata handiak kobratzen dituztenean, edo nola baitere bertzen honbaiten, jarri behar ziren fokuak eta neurriak. Osasungintza da oso zabala, eta osasungintzan ez dute bakarrik lan egiten medikuek. Badaude erizainak, badaude administratiboek, badaude zeladoreak, eta pentsatzea bakarrik arazoak dituztela medikuek, hori ez da zuzena hasteko. 400 eurokoa, nik ez dut esango ez dela beharrezkoa, ziur baietz, beti soldata duinak beharrezkoa direlako zerbitzu publiko bat indartzeko kasu honetan osasungintza. Baina ez da bakarrik soldaten kontua, eta ez bakarrik medikuen soldatak, kudeaketarena funtsezkoa da. Eta ez da bakarrik diruaren kontuaren gatik osasungintza dagoela egoera honetan. Soldata duinak funtsezkoak izango dira, ez bakarrik medikuentzat, baizik eta personal guztiontzat, baina kudeaketako momentuan lan handia egin behar da oraindik. Eta nik uste dut urrun gaudela. Bertze gai bat ateratzearen, mai gainera, Laura, despopulazioaren kontua Nafarroa zari gara solasean, batzutan badugalako Iruña zentrismoren sesgo moduko bat ere bai, eta Nafarroan badirudi, badugula arazo hau ere bai, ez? Batez ere eremu batzuetan, adibidez, Pirinio eta Aurre Pirinio eremu horietan badugu, populazioaren gainbera bat, badakit gai erraldoia dela, Laura, baino, zein errango zenuke dela nola baitere, hor hartu behar den neurri nagusia don zer da egin daitekena? Begira, nik egin dut bira bat Nafarroa osoatik, eta egon naiz herri askotan, eta askotan jasotzen dugu kezka berdina, despopulazioaren inguruan. Zerbitzuen falta, etxe bizitzaren politikan, osasungintzan. Arazoa da, zuk aipatu duzun zentrismo hori. Adibidez, etxe bizitzaren politika normalean begiratzen du beti Iruñara. Eta herrietako errealitatea oso ezberdina da. Garraioekin, adibidez, askotan entzun dugu bira honetan. Batzutan oso zaila da Iruñara etortzea. Osasungintzan herri askotan ez daukate pediatrarik, adibidez. Gero, jende nagusiarako herri batzuetan ez dago ez da denda bat.
garestia izango da eta behar dituzten funtsak oso handiak izango dira, baina politikak guztiz aldatu behar dira. Eta ezin dugu dena Iruñan eta Iruñerrian zentratu. Badago beste Nafarroa, lehenengo sektorean adibidez, badaude arazo asko ere, eta etxe bizitzaren politikan, osasungintzan politikan, bermatu behar dira zerbitzu guztiak Nafar guztiontzat. Eta hemen ere oso urrun gaude, oso urrun gaude. Gero, jende gaztea ez dauka aukerari haien herrietan geratzeko. Enpleguaren faltarengatik, etxe bizitzaren faltarengatik, edo eta da oso arazo. Eta ez da bakarrik Pirineoetan gertatzen, atzo bertan egon nintzen Sakanan eta Sakanako herri batzuetan berdina gertatzen da, Lizarraldean ere. Alegina handia izan behar da eta esan bezala zerbitzu guztiak Nafar guztiontzat bermatu behar dugu. Ematen du, orain prestatu dutela borradore bat, lege baterako despopulazioaren legearen inguruan, baina batzuek pentsatzen dute aurre kanpainan gaudelako, besterik ez, baina lana oso serio eta oso garrantzitsua daukagu aurretik. Beste kontu bat hemen xaloan, ba, normalki interesatzen zaiguna edo handiz kezkatzen diguna eta da jasangarritasunaren kontu hori ez, horrekin zer ikusia duena. Eta hor galdetu nahi nizu, nahi zuzen ere, ba, zuri hurbiletik ukitzen dizun gai bat, eta da Volkswagenena, ez da? Hor egon da, orain inbertsio ikaragarri bat, bueno, Nafarroko historiako ba, inbertsio handiena, oker ezpanago ez, enpresa batean, behintzat, ba, mila, ba, milioitik gorako inbertsioa, landabenen, autoelektrikoak egiteko. Eta galdetu nahi nizun, ea hori ze puntutaraino den jasangarria eta ze puntutaraino den jarraitu beharreko bide horria ba, emisioen murrizketa horiek lortzeko, ez? Eta pentsatzen hain zuzen ere, ba, Bilduk aurkeztu duela trantsiziorako, trantsizio energetikorako plan bat, eta bertan aipatzen du 2050erako, ba, 50%-ko energiaren jeitsiera, ez? Etorri beharko zela. Orduan, nolabait ere sustatu daiteke, hau, garraio pribatu hau, nahiz eta elektrikoa izan, eta aldi berean, ba, lortu Nafarroa jasangarri bat? Hasteko, esango nuke, Volkswagenek egin duen inbertsioa... Espera, Laura? Volkswagenek egin duen inbertsioa hemen Nafarroan, posgarria dela, enplegua mantentzeko, baina inbertsio hori egin behar zuen bai ala bai. Bere jarraitzeko aukera, bermatzeko, enpresa bat bezala hemen Nafarroan eta jakinda Nafarroako enpresarik iaia garrantzitsuena dela. Gero, trantsizio energetikoa ez da 300.000 errekuntza ibilgailua 300.000 kotxe elektrikoekin ordezkatuz. Hori ez da trantsizio energetikoa. Eta nik uste dut beste mugikortasun aukerak garatu beharko ditugula. Garraio kolektiboa bultzatu beharko dugu eta guztiok badakigu kotxe elektriko bat ekoizteko behar ditugula lehengaiak eskasak direla eta sortzeko konponente horiek hitz egin dezagun bateriez inguruan edo litio edo kobalto ba gasen isurak beharrezkoak dira ere. Beraz, trantsizio energetikorako bidean ez da konponbidea. Kasu honetan, hemen, Nafarroan, 300.000 autoelektrikoak ekoiztea. Hori ez da. Aldaketa etorriko da, eta nik uste dut industrian oso aldaketa sakona beharrezkoa dela. Beste aldetik, orain entzuten ari gara, kotxe elektrikoa etorkizuna izango dela, baina ja hitz egiten ari dira beste konbustible motatakoz. Konbustible sintetikoz eta beste aukera bat. Nik uste dut kotxe elektrikoa izango da
epe zehatz baterako irtenbidea, baina ez behin betiko irtenbidea eta ez behin betiko aukera. Gero, etorriko dira beste mugikortasun aukerak eta han sakondu behar dugu. Batez ere, hori, garraio pribatuak murriztu beharko dugu, bai, ala bai, jasangarria ez delako eta etorkizuna ez delako, baina uste dut aldaketa asko ikusiko ditugula datozen urteetan eta ez daukagu denbora asko, jakinda baditugu helburu oso potenteak aurretik, Europako helburuak isuriak murrizteko epe zehatz batean eta epe motz batean. Hala ere ikusiko ditugu aldaketa sakonak, bai, bai. Bueno, gai haunditik gai haundira noa, baina bertze bat, zeinak bat duen zer ikusi hain zuzen ere, enpleguarekin eta jasangarritasunaren arteko, ba nolabaiteko talka horrekin, da agroindustriaren kontua, ez? Nafarroan, ba, lanpostu haundi sortzen dituena, batez ere industrian, ez? Ba, elikagaien, bai ekoizpenak eta bai prozesamenduak, ez da? Eta orduan galdetu nahi nizun ere, hortik, hau da, agroindustria, modelo intentsibo hori ere bai, gutxitu behar da Nafarroan? Hori bizket alboratzen joan behar gara? Nik uste dut toki guztietan. Gai honen inguruan gertatzen da automobilgintzaren arloaren inguruan. Pandemian argi geratu zen 0 kilometroko produktuak askoz jasangarriago direla, beharrezkoak direla, eta hemen Nafarroan baditugu aukera pila elikadura jasangarria soberana eta sostengarria lortzeko. Aukera pila ditugu eta aprobetsatu behar ditugu aukera horiek. Ja, badakigu ze nola sortzen den agroindustria hori intensiba, ze eragina duen bertako lurraldetan, enpleguetan ere, eta aipatzeko moduan, begira errigoraren proiektua. Hori bai dela proiektu jasangarria, bertako proiektua, eta hurbiltzen zaigu elikadura soberanara, hemengo ekoizlekin, 0 kilometroko produktuekin. Eta, bueno, ja, osasun txuak direla produktu horik ere kontuan hartu behar dugu. Etorkizuna badator beste aukerenetan oinarrituta. Eta kasu honetan elikadura oso garrantzitsua da eta lehenengo sektorean eragin handia dauka. Nik uste dut jendeak eta pixkat gehiago hauteskunde begira lotzen duela EH Bildu neurri sozialekin, ez? Ezkerrarekin, muturreko batekin kasu handizetan, ez? Pertzepzio sozialetan, baino ez bakarrik. Kasu honetan lotzen da baita ere independentziaren, ez? Auziarekin. Orden galdetu nahi nizun, Laura. Nafarroan independentzia aldarrikatu behar dugu? Alde batetik, gure ekarpenak eta gure proiektuan gizarte eskubidetan zentratuta dago. Eta lortu ditugun lorpenak, beti gizarte eskubidetan zentratuta egon dira eta nik uste dut gure lorpenekin Nafar herritarrok irabazi dugula beti. Beste aldetik, autogobernuan sakondu behar dugula, baina zergatik hemen hartzen baditugu erabakiak eraginkorragoak direlako eta jendeak irabazten du. Aipatu dezakegu azken asteetan trafikoaren eskumenaren transferentziarekin, baina pandemian ikusi genuen hemen hartzen badugu erabakiak jendeak irabazten du. Guk ezagutzen dugu inor baino hobeto hemengo realitatea zein den eta hemengo potentziala zein den, ez dela txikia Nafarroan eta aukera asko irekitzen dira hemen hartzen baditugu erabakiak, baina arlo guztietan, bai osasungintzan, bai funtzio publikoan. Horregatik legegintzaldi honetan ikusi dugu autogobernuaren inguruan ambizioaren falta eta guk
lan egiten jarraituko dugu, lorpena gehiago edo kompetentzia gehiago izateko hemen Nafarroan, Nafar herritarron mesedetan. Horregatik, hori da bidea argi daukagu. Ba, 28an ikusiko da zer gertatuko den guzti honekin, zuek erabili duzuen leloa EH Bilduk Abante da, ez? Bueno, batez ere ba hitz horrekin eta badirudi hauteskundetan ere hori gertatuko dela, nolabait ere ba pixka ta aurrera egingo duela, ez? EH Bilduk eta ba bozketan ba aurreko legegintzaldiekin alboratuta alderatuta ba hobe, ez? Emaitza hobeak lortuko dituela. Baina orokorrean badirudi ba bloke aski antzekoak, ez, mantenduko direla hauteskunde hauetan, behintzat inkestek diotenez. Kasu horretan, Laura, zer egingo du EH Bilduk berriro ere emango dio ba gobernua PSN-eri? Orain ikusten ari gara inkesta asko eta nik uste dut hemendik aurrera ikusiko dugula egunero inkesta berri bat, inkestak dira. Guk ematen diegu inkestei daukagun balorea, gehiagorik ez, baina argi dago Euskal Herria Bilduren joera eta Euskal Herria Bilduren espektatibak onak direla. Nik uste dut Euskal Herria Bildu determinantea izango da, orain, baina askoz determinanteago eta eskuinaren politikei aurre egiteko funtsezkoa eta beharrezkoa izango dela Euskal Herria Bildu. Eta nik uste dut guztiek dakite hori eta argi daukate hori justu. Jendeak hitz egingo du, maiatzaren 28an eta handik aurrera ikusiko dugu. Handik aurrera ja izango ditugu datu batzuk mailaren gainean eta ikusiko dugu ze estenatoki agertzen den, ze aukerak irekitzen diren eta hori dena, baina lehendabizi Nafar herritarrek hitz egin behar dute, hori gertatuko da maiatzaren bukaeran eta ikusiko dugu. Argi daukagu zein den gure asmoa, beti Nafar herritarron mesedetan lan egiten jarraitzea eta determinantea izatea. Guk uste dugu bai, eskuinaren politikei aurre egiteko Euskal Herria Bildu da aukera hoberena. Bai Iruñan, bai herri askotan eta bai Nafarroan. Badirudi Vox sartuko dela parlamentuan? Atzo irakurri genuen bai badaukatela zerrenda burua hautagaia parlamenturako. Ikusiko dugu zein indarrarekin sartzen den, ea ote sartzen den, baina nik uste dut berri ona dela eskuina hain banatuta, hain bereiztuta egotea. Argi geratzen da hemengo eskuinak hemen Nafarroan ez daukate proiektu politikorik eta jarraitu behar dugu lan egiten aldaketan sakontzeko eta beste politikak egiteko. Gure lan egiteko modua oso ezberdina da, beti lan egiten dugu jendearen eskutik eta espero dut benetan eta sinetsitanago Euskal Herria Bildu bide horretan determinanteago izango dela. Ikusiko dugu zer gertatzen den eskuinan, baina haien artean badituzte gatazka batzuk, baina ez hori bakarrik, esaten dudan moduan, ez daukate proiektu politikorik Nafarroako. Nik uste dute jende hundizek ba, buruan izanen duela hori, ez? Hautatzen dugunean, ba, nori ematen ari diogun gobernua, nahiz eta modu ez zuzen batean izan, eta kasu honetan, ba, EH Bildu bozkatzeak ekarriko badu ba, gobernu hori errepikatzea, galdetzen du nahi nizun, Laura, jende hundizi horri ba, kezkasuk sortuko diola, ez? Zene errangute haizu, ba, gobernunek, ez? Batez ere PSN-ek eta geroa baik, ba, ez egin dute HT-aren alde, erdizen alde, ez? Han zonifikazioa ere, ez dute gehiagik kritikatu, batez ere PSN-ek alde egin dute, orduan hundizek errangute haizu EH Bildu, nola ematen aldiozue gobernua honi? Esan bezala, gobernuan barruan, ikusi ditugu pitzadura handiak, hainbeste arlotan, eta gu ez gaude ados neurri askorekin. PSN-ek
eta geroa bai partekatzen dute politika ekonomika bat, proiektu bat, partekatzen dute kolaborazio publiko-pribatuaren entente hori, politika linguistikan ez gaude bat ere ados, baina guk izan ditugu lehentasun batzuk negoziatzeko momentuan, batez ere eskubide sozialetan. Motza geratu direla inbeste arloetan, hori argi dago, baina normalean negoziatzen duzunean orokorrean, normalean aurrekontuetan bai daudela gai asko gu ez gaudela ados horrekin, baina datorren legegintzaldirako hori izan behar da abiapuntu bat lan egiten jarraitzeko, eta guk ez dugu partekatzen iraganeko bezalako proiektu horiek AHT gure jarrera horren inguruan oso ezaguna da eta ez dugu bat ere partekatzen. Baina ematen dute haien artean pues, lehentasuna dela, bueno, sutsu defendatzen ari dira horrelako proiektuak. Iraganeko proiektuak ez direla eraginkorrak, badutela eragina handia inguru giroan, guk eskatu genuen moratoria bat, baina ematen du normalean oso bakarri geratzen garela hori bozkatzeko momentuan, beti izquierda ezkerrarekin eta Podemosekin. Baina haiek lehenesten dute hainbeste proiektuak guretzat kadukoak direla. Hala ere, lan egiten jarraituko dugu beste gehiengoak lortzeko. Beste gehiengoak lortzeko. Bai, azpiegituretako proiektuetan, bai politika linguistikan eta beste gauza batzuetan. Ezkereko galdera bat, orain hain zuzen ere pixkat polemika egon da honekin, eta ikusten dut batez ere EH Bilduko babeslei, babesten zaituztenik ezkatuko dien kontu bat da, EA-rekin, Eusko Elkartasunarekin, egon den tirabira hori, erran dute, Laura, nola baitere, EA-ko hautagaiak edo EA-ko arduradunak, pertsonak, alboratu dituzuela EH Bildu. Eusko Elkartasunak izan du gatazka handia, oraindik ez dutela konpondu, eta EH Bilduk ezin du alderdi baten gatazka edo arazo bat konpondu. Hori esan da, guztion artean, prestatu dugu parlamenturako zerrenda, oso zerrenda polita, oso zerrenda potentea, pertsona konprometituak, oso gai, ni oso pozik nago zerrendarekin eta hor dauden pertsonekin, eta zerrenda prestatu da prozeduraren arabera. Euskal Herria Bilduk badauka bere prozedura, bere epeak, eta kasu honetan zerrenda prestatu da ezarritako epean, prozeduraren arabera, eta ez bakarrik hori, zerrenda hori berretxi eginda ehuneko 80 militantziaren ehuneko 40 baino gehiago, hori oso garrantzitsua da, eta haratago pues, alderdiek berek esaten dute, designatzen dute, izendatzen dute, nor joango den parlamenturako zerrendan, eta horrela gertatu da. Eta nik espero dut, haien gatazkak edo haien arazoak, lehen bai lehen konpondu ditzatela. Hora orain bai, azkenekoa, esaldi batean, zergatik da garrantzitsua, legegintzaldi berri honetan, maiatzaren 28tik aurrera hasiko den legegintzaldi horretan, EH Bilduk indarra izatea. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk oso argi utzi du akordioak iristeko gai garela. Uste dut argi utzi dugula gurekin adosten denean jendeak irabazten duela, zerbitzu publikoak indartsuago ateratzen direla. Nik uste dut argi geratu dela ere eskuinei, eskuinaren politikei aurrera egiteko aukera hoberena garela gu,
eta beti herriaren mesedetan lan egiten dugula. Eta lan egiten jarraituko dugu, eta erronka handiak ditugu aurretik datorren legegintzaldirako, baina bide horretan jarraituko dugu. Zerbitzu publikoak indartzeko, osasungintzaren arazoak konpontzeko, hezkuntzaren arazoetan sakontzeko ere, eta politika linguistikak aldatzeko Nafarroan. Eta despopulazioaren kontra, lan egiteko ahaleginak egingo ditugu ere, hori dena, bueno, uste dut determinanteago izango garelako, baina beti esaten dudan moduan herritarron mesedetan. Laura Aznal, EH Bilduko hautagaia, zerrendaburua, legegintzaldi berri honetarako, ziklo berri honetarako, ikusiko dugu, berak erraten zuen moduan, ba, zer gertatuko den maiatzaren 28 horretan, herritarrek ba, hitz egin beharko dute. Hemen txen, izan dugu gaur ba, plazer handiz, Laura Aznal gurean, ba, guzti hau kontatzen, beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, plazera handia. Zuri, Laura. Murrengora arte.